Zabaltegin egin dute topo estibresolak eta lurrolaizolak, baina aurretik ere ezagutzen zuten elkar. Gaur gure fokupean batu egin ditugu, haien lanei argia emateko asmotan. Unibertsio oso bat minutu gutxian laburtzeko trebezia dute biek, eta horretarako fokupean gutxi hartzen dituzten pertsonaiak jarri dituzte erdigunean. Gaur gure fokupean biak batu ditugu, estibresola eta lurrolaizola. Euskal zinemagileak fokupean jartzeko elkarrizketa sorta Kursaletik. Estibresola eta lurrolaizola ongi etorri fokupean saiora. Gukene batu zaituztegu Kimuak programatik zinemaldirako hautatu diren bi film labur direlako zuenak eta gainera Zabaltegin daudelako biak. No, lehenik eta behin zuekin hasiko nahi, Zesti? Kuerdas. Bai. Emakumeen amets batza da talde bat da, baina simbolikoki nola baita dineko emakumea jarri duzu erdigunean, zergatik? Bueno, iruditzen zaitalako zinemagintzan oso gutxitan agertzen den profil bat dela. Emakumea adin batetik aurrera agertzen denean beti ba, gaixotasun edo ahuldade paperak errepresentatzen dituzte eta hori nolabait kontraste handia egin zidan Bilbon duela bi urte ekofeminismo jardunaldi batzuetan ikusi nuenarekin, ez? Eta mundu mailako hainbat eta hainbat emakume zetozen bertara euren herrialdeko mugimendu ezberdin, mugimendu sozialen edo auzo mugimenduen errepresentante eta liderrak administrazioekin eta enpresa handi-handiei planto egiten zietenak eta olako irautza prozesuen buru bezala eta erreferente bezala. Eta irudi horrek asko astindu nuen eta aldi berean ekofeminismoaren jardunaldi batzuetan zen ez eta niri interesatzen zitzaidan gai bat izan da, pues oso naturalki nahi izan nuen irudi bera hori errepresentatzea laburmetraian. Eta prozesua nola izan da? Nola izan da dokumentala grabatzeko prozesua eta? Ba, mahi inguru horren baitan, zegoen bosera male bat, Muskizko mugimenduarena, eta berarekin jarri nintzen harremanetan, berak sartu ninduen herriarekin harremanetan, eta hasi nintzen ezagutzen bat abestaren ostean, kasu ezberdin asko, eta errealidade komplexu horren testigantza ezberdin asko jasun nituen, eta orduan, bueno, oso zaila, hasiera batean honekien dokumentala fikzioa, baina egia esan fikziozko gidoi batek bermatzen zidan edo albideratzen zidan izan zen elkarrizketa guzti horietatik gauza asko hartzea eta kondentsatzea, ez? Eta orduan, ba, bueno, laburmetraia izan da ere, ez zedila geratu hankamotz edo egiten duenaren erretratua. Eta orduan, bueno, aldi berean, prozesu hori hain luza izan zen eta hainbeste pertsona ezagututa sentitu nuen egiazkotasun hori be ezin nuela horri errenuntziatu. Ze fikziozko aktorekin egin izan banu, ba, benetazko zaplasteko hori galdu nezaken ez. Eta orduan, ba, haiekin ezagutu nituen bi talde, abez batza bat, eta emakumezko antzerki talde amateur bat ere. Eta biak konbokatu nituen ba, fikziozko abez batza sortzeko. Eta ba, bueno, lana oso polita izan da, egia da ez profesionalekin lan egiteak eskatzen dizula aldez aurretiko lan handia, baina oso aberasgarria izan da bi parteetarako, bi partentzat, eta oso pozik. Zondo. Eta zurea, Lur, hirugarren kuadernoa. Eta utzi eta Mexikon erbestera dut zegoela, Joyesek idatzi zuen egunerokoaren zati batzuk jasotzen ditu gidoiak. Zer ikusarazi nahi zenuen horrekin? Nolabait esan genezakenik Joyesen inguruko pelikula bat egin nahi nuela, ez kontatzeko bere bizitza normalean kontatzen den bezala, ez? Beti kontatzen da bere bizitzak hiru aktoekeko alitu bezala, ez? Militantea, erbesteratua eta hil zuten emakumea, ez? Ni kontatu nahi nuen normalean kontatzen ez den hori, horregatik aukeratu nuen justo, ba, Mexikon eman zituen bost urte horiek, ze horri buruz oso gutxi daki jendeak, edo oso gutxi landu da, ez? Orduan niretzako baizala helburu hori, osea, Joyesen historia jendearegi hurbildu, baina esan dezagun ba, beste ikuspuntu batetik. Bueno, estiri galetu diot, prozesuaren gatik eta zurea nola izan zen? Bai. Bueno, nire kasuan, Joyes desde zuen tan aliburua irakurri nuen nik uste lehenengo aldiz 17 bat urte nituela, eta orduan asko markatu ninduen irakurketa horiek, gelditu zitzaizkian nire uste Joyesen hitzak pixka bat nire barruan, nola bai.
Eta urteak beranduago hasi nintzenean nire zinea egiten, ni hasi nintzen 80ko hamarkadaren inguruko ikerketa bat egiten, ez? Niretzako nire identitatearen eraikuntzan badaude bi historia oso handik nolabait zeharkatu nautenak. Alde batetik izan zen heroina eta iesaren historia, eta bestetik hemengo gatazka, ez? Ordan nolabait ikerketa handi horrekin hasi nintzenean, ba, berriro ukin nuen gogoa, joiesen liburura itzultzeko, eta hori izan zen abia puntua, ba, gero azkenean egin duten hirugarren kuaderno hau egiteko. Bueno, argi gelditu da orduan, zuen lanak bi desberdinetatik joan direla, bi lan oso desberdin direla. Esango zenukete zerbaitek batzen dituela? Bai, ba, nik esango nuke justu, baina nire ustez ikerketa, bai. Ez? Biek euki dute ikerketa fase handi bat. Ba, esti komentatzen zuen, ez? Ba, ekofeministekin harreman guztia, ez? Bai. Bueno, orain zuk esan, igual esaten dira. Bai, bai. Baina, iruditzen zait hor dagoela, nire proiektuetan nire lehenengo fase hori, ikerketa fase hori ikaragarri gustatzen zait, eta orain esti hitz egiten ari zela, pentsatzen, jo, pues igual da maz trabajo de campo, ez? Eta jendearekin harremanak eta, baina hori ere ikertzea da, ez? Bai, bai, ere bat. Osa, ez da, igual, gure irudimen utxetik sortutako bai. Zerbait, baizik eta igual guk zinema dispositiboa jartzen dugula hor zerbait zerbitzura nola baita ere, bai. Historia bat, bai, eta gero esango nuke ere, claro, jendeak igual labur metraia esaten denean, igual ez, jende edo publiko zabal batek, igual pentsatu lezake, pues, fikziozko, baino badaude kode austurak ere, bai, bai bien labur metraietan, eta hori ere oso interesgarria dela uste dut, eta asko ikusi dut kimuakeko autaketan. Gainera, zinemaldira ekarri dituzue biak, ze sentsazio daukazute honekin guztiarekin? Ni superpozik nago. Oso hunkigarria izan da, eta gainera, pues, bueno, emakume hauek guztiak etorri ahal izan dira, etxean bertan ospatzen dugun jaialdi bat delako, niretzat oso berezia gainera hemen bizi naizelako ere, eta gainera ni praktikak, osea, unibertsitatea bukatutakoan praktikak egitera etorri nintzen. Zinemaldira? Donostira, vale. Ibaian egon nintzen, vale. Baina justo zinemaldiarekin pues, Euskal Zinemaren eguna eta Lau Haizetara koprodukzio vale. Foroa antolatzen. Ez, antolakuntzan, orduan, bai, osea, dago nire ibilbide profesionalarekin lotuta, baina oso bestalde batetik, eta orduan, bueno, orain ikustea pelikula labur honekin atorrela orkestera, pues, bai, ematen dizu nolabait, pues, egin duzularen, ibilbidea egin duzularen sentsazioa, bai. Eta... Aitortza, pixka bat, ez da? Postasuna, bai. Bai, bai. Bai, nire kasuan ere, karon, Donostikoa izan da, bat, txiki-txikitatik niretzako zinemaldia zan nire ustez urteko momenturik gogokoena. Osea, nik zinearekin daukadan harremana, besteak beste sortu da, ba, zinemaldiari esker, ez? Dan, karo, niretzako pelikula bat eukitzea zinemaldian da, amets bat, eta atzori esan nuen tabakaleako aurkezpenean, osea, gaur ari da benetazko egia bihurtzen, beti eukideten amets bat, ez? Eta ez dik esaten duen, ane ustez da, postasuna. Osea, uste pelikula bat egiten dezunean, eta daiteken gauzarik politena dela, publikoarekin partekatzea, ez? Eta horretarako espazio ezin hobea da, zinemaldian. Osondo, eta zinemaldia eta gero, neskak, nun alko dugu ikusi zuen lana? Ba, Cuerdas, egongo da, estatu mailan Arnedon eta Avilés. Avilésen egongo da, entzuzen, ingurumenaren aldeko sail batean. Eta gero, ez dakit, oraindik esan daiteke, baina nazioarte mailan beste bi jaien didatuz, baina ez dakit publikatu daiteke oraindik. Vale, o sea, bai. Vale, bai. Ezkerrak esan maian abizinen ere bai. Vale. Ez ezkerrak esan dezun zen, ikorain, iba soltar todo, eta igual ezin da esan. Horda, bueno, hiru festival. Ez da tu maian. Bai, bai. Ba, hau izan da dena, mi esker. Ezkerrik ezberi zuri. Eta zuri entzule, ba, mi esker, gurekin izateagatik. Hau izan da berriak Fokupean atalean argitaratuko duen azkeneko elkarrizketa. Me sentía que estaba sola frente al mundo, pero tenía cosas que hacer en la vida, en él.